Arratsaldeon denoi, ongi etorri prentsaurreko honetara, non oker espanago, ondo entzuten didazue, bai? Ongi etorri prentsaurreko honetara, gaitzat erabiliko baitugu Donostiako zinemaldea Jos Franjuri dedikatzen diona, eskerrak eman nahi dizkiegu. Arratsalde honetan, haren lagun eta laguntzaile izan zena, Jacques Sampre, eta batzordeko kide den, King Casas, berak koordinatu baitu zinemaldiak, Franjuri dedikatutako liburua, gurekin ere baduko Antonio Santamarina filmotekaren izenean, dakizuen moduan berak ere lagundu baitu liburu argitaratzen, uste berak zerbait aurkeztuko digula gaia, prentsaurreko honetan. Arratsaldeon, egia esan, liburua koordinatzen duena, King Casasekin batera, bera baita kaso honetan burua jarri duena, koordinazio lanetan Ana Kristinarekin batera, baina aurten ezin izan da etorri, beste urte batzuetan etorri izan da, eta orduan niri esan dit, aprobetxatuta bide batez filmotekan, Espainiako filmotekan bulego berean gaudela, haren izenean etortzeko esan dit. Ana Kristinak esaten dit ona gatozela, hitz egiteko George Franjuren aspekto bat eta beste zuzendari batzuetan ikusten ez dena. Bi lagun, Andri Lanjoa eta Franju oso zinezaleak zena 1995ean, zinema zirkuloa sortu zuten zineklub bat, pelikula klasikoak edo gutxi ikusiak aditzera emateko, hortik sortu zen pelikula horiek aurkitu eta zaintzeko beharra, 1996an Frantziako zinemateka osatu zuten pelikula horiek zaintzeko, horren isla da zinematograf filmea aldizkaria bi ale ikusi zituena argia, pelikula labur bat errodatu zuten hurrengo urtean, beraz sortzea eta zaintzea eta aditzera ematea bateratu zituen eta filmoteka horrek esateko Nobelbageko entzat oso garrantzizko izan zena, hainbat herritan ere eratu zena, Espainiako filmoteka 1953 urtean sortu zen, beharrezkoa izan zen beraz pelikulak zaintzea etorkizunerako eta aditzera emoteko hoien bizitza komertziala amaitzen denean edo hasi ere egin ez duenean. Hainbat bideo euskarri dagoen garaian ematen dure gaindituta dagoela, baina kontuan izan behar dugu zenbat pelikula galdu ziren filmoteka kontzeptua bera piztu, aurretik eta piztu ondoren ere. Eta orain, hasi gara sortzen diren formatu digitalak nola zaindu. Franju laburmetrai bakarra egin zuenez gero metro izenekoa etzegoen jakitun zenolako obra gorde behar zuen gaur egun guk horren aukera izateko, horiek ikusteko gure naia, hemen Ana Kristina eta filmotekako lagunei eskerrak eman behar dizkiet, atzo danik etorritako liburu honetan jasotakoak, espero duzuek ondo jasotzea, eta orain bai, galderen txanda izango duzue, nahi duzuenean. Kimek ere sarrera txiki bat egingo dugu. Jos Franjuren zikloa bai filmoteka Espainiara zein zinemaldiak urte batzuk genera matzan hori egiteko asmoz, iruditzen zaigu zuzendari ez dela ezaguna, baina bai ez oso azeguna. Batez ere azkenengo zinezale, ikasle eta bar, eta uste genuen oso pertsona garrantzizkoa zela, naiz eta irudipena dago oso pelikula gutxi egin zituela, 8 pelikula luze, 59garren, 1974 arte, fikzio pelikula luze arte, baina ekoizpen handia izan zuen eta hori zen retrospektiba batean interesatzen zitzaiguna pelikula laburretan eta dokumentaletan, askozaz ere pelikula gehiago egin zituen debuta aurretik, ezinbestekoak izan ziren dokumentala aurreratzeko. Basapiztien odola esaterako hori izan zen
dokumental modan errodatutako lehenengo luzea, eta sentsazio hori izan genuen berreskuratzea pertsonaia bat oso importantea iruditzen zitzaigun. Antonio aipatu ditu gauza ikasteko hain importantea dena Frantziako zinemateka, baina abanderatua edo izan gabe Melvillena, Nobelbagena, berak ikurra izan gabe oso kontuan izan zuten Nobelbageko zuzendari guztiek, eta haiekin batera hasi zen fikzio pelikula luzean, lehenendik 15 pelikula zeuzkan egin da motzak, beraz 1949 urtean Truffaut, Godard eta hoiekin batera hasi zen. Beraz, bide gurutze askotan dagoena, dokumentalean jardun zuen, fikzio zinea ere jorratu zuen, eta pelikula horiek eman zezaken garaiz kanpokoak zirela, ez ezagunetako bat, judez, folletoi moduko bat, serial moduko bat izan zitekena, anakronikoa eman zezakena, baina gaur egun ikusita 1990ekoa izan da, iruditzen zego oso modernoa, denboran bat datorrena Fantomasekin, beste pertsonaia mitikoa, Luis de Funesenak, ez zutena bat ere zerikusirik, Frangiren eta Jazz Ambreren bera bai da gidoilaria, pelikula horretan ez zuten asmoarekin ez zuen bat ere zerikusirik, beraz fikzioa eta dokumentalaren artean egon izan da beti manipulazioa, errealitatea jaso eta manipulatzea beti hitz egin du beren dokumentala fantasia zirela eta fikzioa dokumentala, ez zuen bereizketarik ikusten, horregatik aurkeztu genuen ziklo hau eta liburu honetan ere hori analizatu nahi genuen, estilo ia bakarra, ez Frantzian, ez beste herri batzuetan, ia beste inor jorratu ez duena Frangiren antzera, bada pelikula bat, uste du gaur pelikula laburren zikloan ikusiko dena hori izan zen, azkena fikzioarekin ere lotura daukana lehenengo gaua, 1948 urtekoa da, ikus dezakeguna fantasia hutsa, ikus daiteke ume aberats bat, autoan doana, txoferrak eramaten duenean etxeraino alde egiten du eskolako lagun bat, liluratuta daukana, neska hori badoa bere atzetik metroan, segurazki ezagutzen ez duen aldea, galdu egiten da, harrapatuta heltzen da metroan, eta horazten dira ikuspen iaia lilurazkoak, fikzioaren alorrean dago, baina oso dokumental polita da, metro barruan ze gertatzen den. 1950 urtetik aurrera, beraz fikzioa eta dokumentala, poesia, egia zaletasuna, nasketa bat, Frangiren obran bat behin eta berriro ikusten duguna. Aztertu gabearen pelikula guztiak ikusi behar genuke liburuak horize aztertzen duela oso atal luze batek dokumentalez lantzen ditu eta beste batek egiten ditu loturak dokumentalen eta fikzioaren artean. Lankide asko izan ditugu, filmotekak eta zinemaldiak biok batera aurkezten ditugunak, hemen asko eta asko daude, eta beste batzuek Frantziakoek ere parte hartu dute. Gaur egungo filmotekako zuzendaria iruditu zitzaigun pertsonarik egokiena zela, ezinezkoa zen pertsona egokiagorik topatzea, jakiteko Henri Langroa eta Jules Franchiren arteko harremana, berak eragin baizuen zinemateka sortzea. Eta liburua egin dugun ontzat, Jacques Sampre eukitea berak sarrera idatzi baitu, hori ez da bakarrik judezen gidoilaria, protagonista eta gidoilari ere bada gau gorrietan, naiz eta zuzenean agertu ez, hori jaso dugu liburaren portadan eta afitxean ere mozorrotuta agertzen den arren, oso pertsona garrantzizkoa da ulertzeko foletoiarekin ze gertatu zen 1963 urtetik aurrera, serialekin lan egin zuten, telebistan, Irla Misteriotsuan esaterako Juan Antonio Bardenek eta zuzendari frantses batek kolpik 1960 urtearen hasieran zuzendu zutena biotan. Beraz iruditu zitzaigun Sampre oso pertsona egokia, bera Luis Filleren biloba baita, seriala, bera Judes, Fantomas, Vampirs, sortzaile guztiena, ezin da ulertu gero bestek egin zutena 1960 urtetik aurrera, berak hauek egin zutena ikusi gabe. Eta iruditzen zaigu berak asko zazere hobeto azaltzezakela eta sakon ze gertatu zen. Nahi duzunean?
Eskerrik asko. Bai, mesedez. Arratsaldeon. Franjuz hitz egiten hasi aurretik zure aitak egin zuen Judesen bertsio bat 1993 urtean. Nolakoa zen bertsio hori eta nolakoa zen jatorrizko aurpegirik gabeko gizona? Uste dut bi gauza okertzen dituzula. Bururik gabeko gizona da gau gorriak, baina Judesen bai dago aurpegi bat. Zure aitak beraz Judes bat egin zuen? Zure aitak Judes bat egin zuen, bai ala ez? Nolakoa zen hura? Eta beste galdera da, nolakoa zen aurpegirik gabeko gizona? Bi galdera dira, barkatu. Judes, aitarena, 1994 egin genuen edo egin zuen, bera zuia zelako filaderena eta berak zetuen eskubideak eta aitari eskaini zioten beste fantomas bat, remake bat egiteko. Prentsa kanpaina handi bat egon zen garai hartan, zine poliziakoa, hilketena eta horren aurka eta beraz uko egin zion fantomas egiteari Judes bat egin zuen, oso irtera ona izan zuena. Zailtasun handiak gainditu behar izan zituen, ekoizleak alde egin zuen une jakin baten eta gure aitak azkenean lege istilu handiak izan ziren, epaia irabazi zuen, baina 1989 urtean, inguru horretan. Eta hori izan zen motiboetako bat zineari utzi behar izan ziona, egoera horrek ezin egon handia sortu zuen, eta zein da bigarren galdera, mesedez? Nolakoa zen aurpegirik gabeko seria, jatorrizkoa aurpegirik gabeko gizona? Ara, Frantxu eta biontza decepzio handia izan zen, telebizioak alako baten deitu zigulako eta esan zigutelako fantomaz egin nahi duzu, Eta guk, ederto, atea zabaldu zaigu, urteak generamatzen fantomaz egin nahian, eta zera esan genuen, konforme egin dezagun, baina baldintza izango da, garai hartako jantziekin beldurra eragin ahal izatea, eta beste baldintza bat baliabideak dirua eukitea behar, beste diru. Eta esan ziguten ez, konforme nahi beste ikara arazi dezakezu jendea, nahi beste jantzi, eta dirua behar duzuen guztia esango duzu, eta horrek esan nahi du, 3-4 hilabete, elkarrizketetan egon ondoren ez genuela ezer, eta nik une hartan baneukan testu bat divertigarri moduan, nik miresten dudalako aktore bat, Lon Chaney, aita aurpegirik gabeko gizona, eta idatzitan neukan zeo zer eta ez nekien komik bat edo barruan bazean. Nere buruari paper bat eman nahi nion, horren barruan. Eta beraz, fantomaz izan zen ezkero alde batera utzitako ideia, baina bageneukan dirutsu bat proposatu nuen, oso handi naia, fantomazen ordez nire aurpegirik gabeko gizona erabiltzea horren ordez, eta hori izan zen istorioa. Hurrengo galdera, mesedez. Un segundo, por favor, para que los traductores puedan escuchar la pregunta. ¿Qué piensa, qué cree que ha supuesto? Zure ustez,
zer ekarri dio Franjuk fantastikoaren garapenari? Garai hartan Frantzian ez genuen zine fantastikorik egiten. Eta gogoratzen dut Yves Boisserekin zuek ezagutuko duzuen abentzat izen eta Francis Lacasanekin segurazko ondo ezagutuko duzuena ekarri handia egin diolako zineari nik eta beste pertsona batek izena orain nahaztu dut eta baina idatzi zizkigunak eleberri poliziako asko gu laurok safariak egiten genituen Belgikan ikusi ahal izateko Frantzian ikusterik ez zegoen pelikularik. Boisse garai hartan lau zaldiko auto bat zeukan, lau lagun ginen, eta egia esan sufrimendu hutsa zen lauzaldiko hartan zine fantastikoa ikustera joatea eta Frantzi izan zen lehenengoa zine fantastikoa ekarri zuena Frantziara eta lehenengoa estatu batuetan ere errealizatzaile bat inposatu edo eraman zuen estatu batuetara, lehena izan zen bera. Animatu bitartean kontatuko diguzu zer ekarri duen zuretzat ziklo hau antolatzea, zinemaldiak, liburu argitaratzea, ze suposatu izan dizu zuri? Egia esan oso pozik sentitzen naiz aurten mendeurrena ospatzen delako Franju jaio zenetik eta inork ez du ezerekin. Ez behar bada astu dutelako, edo gaitzesten dutelako, edo planteatzen direlako auzi asko eskubideen gainean, desagertu diren ekoizpen batzuk, eta azkenean, omenaldi bat, Parisen ez da inungo omenaldirik izan, Frantziako zinemateka oso erakunde handia da, oso arduratsua, erantzukizun juridikoaren aldetik, ahalegindu ziren, baina ezin izan zuten lortu. Beraz, pospozik nago, Donostiako zinemaldiak txanda hartu duelako eta olako modu ausartean. Bueno, ez dakit esaterako zuek arazo juridikorik izan duzuen aurrez aurre, beraz berriro esango dut, eskerrik asko. Bada dokumentalen bat, falta dana, ditugun kopiak pelikula horienak oso egoera txarrean daudelako eta ezin dira proiektatu. Eta Franju gauz asko egin zituen telebistarako, dokumental zail bat, Frantziako kronika, eta gero iraupen erdikoak eta iraupen luzekoa telebistarako, eta hor eskubidea pelikula bat, oso gutxi ikusi dutena telebistarako egin zutena, Joseph Conraden hitza lerroa arazo juridikoengatik hori ekoizpena egin zuten telebista guztien artean ez dugu modurik izan kopia bat lortzeko ziklorako. Beste pelikula batzuk bai, 8 pelikula luzetarako eta dokumental gehienetarako erraz samarra izan da lortzea kopiak. Parisek laguntza handia eman digu, baina zineasta klasiko ziklo guztietan bezala oso zaila da eskubideak, egoera honean dauden kopiak eskuratzea eta bar, eta bar. Tomás? Beste galderaren bat. Nola ezagutu zenuen zu Franju eta nola landu zenuten pelikularen gidoia? Galdera hori espero nuen eta pozarren nago, ezinbestekoa delako galdera hori egitea. Nik lehen esan dudan bezala Louis Feilladen biloba naiz, eta Francis Lacasani esker hasi zen dana. Francisek idatzi zuelako artikulu bat greko-erromatar pelikulen gainean, produkzio handi horien ingurukoak eta dokumentazioa bilatzen zuten edo argazkiak artikulu bat idatzia izateko zen garaitan 1972an.
eta ekoizlearekin hitz egin zuen, eta esan zion gai bat bilatzen ari gara, gai popularra ezaguna, eta Francisek une hartan prestatzen ari baitzen liburu bat Feilladen gainean, esan zion Judes. Ekoizleak ez zekien zer zen hori, baina zorionez italiar batzuekin lotuta zegoen eta ilusionista bat nahi zuten presentzia handia zuelako mundura ekarri eta nahi zuten Rodolfo Valentino berria balitz bezala orkestu italiarrek zorionez, bazekiten Judesen gainean, bai, guk badugu Rodolfo Valentino berri bat mundura atera nahi duguna eta horrela erabaki zuten ekoizleak, jakina, harremanetan jarri zen nire familiarekin eskubideak erosteko eta une hartan esan nuen frantsi izatea, esan nuen zergatik. Mundu guztia dakien bezala Leson de Bet, 1948an eragin handia esan zuen pelikula guztiak ikusita zeuzkan eta inoiz ere ez zuen lortu artista batekin maila berean egotea, etzen beste alterego bat, hori oso pretenziosa litzateke, baina Frantsisen arekiko oso harreman estua sentitzen nuen, harremanetan jarri nintzen oso modu atzeginean hartu ninduen, Jude bai, baina nik Fantomas egin nahi dut. Fantomas, nik ez daka Fantomasik, baina sentitzen nintzela desesperatuta nun esan zian bai, Judes egingo dut. Eta orduan esan neon, nik gidoia idatzi nahi nuke. Oraindik ez neukan ezer idatzita edo ezer erakutsi gabe inori. Eta esan zian, ondo, baina John Ferry pentsatu gidoia pentsatzea. George Ferry, de John Ferry, gidoilaria zen, oso gidoilari handia, idatzi zuena testua, eta ni hain zuzen ere lan horretan ari nintzen lanean antzerkirako. Beraz, hor berriro ere, hain ikusi ninduen desesperatu den esan zuen oso ondo presta ezazu zirriborro bat gidoiarena eta hala ere zerrirekin lan egingo duzu dena dela eta hori izugarria zen edo zen modutan zirriborro eginda eta esan zea ez dugu behar John Ferry eta biok elkarrekin egingo dugu. Eta esan behar dut, inoiz ez zuela hitz bat bera ere aldatu ez koma bat ere niri iritzia eskatu gabe. Telefonoz deto eta esaten zidan, eszena honetan behar bada hobe litzateke, bai, jakina jauna. Eta gainera izugarri eruditzen zitzaidan eta inoiz ez nion nire buruari utziko bere ideia txarra zenik. Eta berak esan zian, uste dut ez ditazuela esaten, benetan ze pentsatzen duzu, uste dut ideia ez zaizula gustatzen, txarra iruditzen zaizu, ezta? Ni oso urduri sentitzen nintzen telefonoz. Txarto dagoela iruditzen zabez, Frantxu jauna, zure hautsagatik ikusten dut, bai, ikusten dut ez zaudela gustora eta ni azerrarazten ninduen horrek, nik esan nahi nien beti ez zegoela txarto, ondo zegoela, baina argi zegoen gero, elkar ezagutzen hasi ginen hobeto eta egiatiago eta lasaiago hitz egiteko aukera izaten genuen. Mozorro dantza judesekoa nola sortu zenuten zuek? Kamera etzen mugitzen. Feilladen ezarrita egoten ziren, oturuntza bat zegoen, baten bat jeiki da, esateko enea laba, diskurtsoa egiten du, baten batek esaten du filme soinuri gabekoa zela Feilladerekin eta esan genuen. Mugida dila jende hau egin dezagun dantza bat ez egoteko oturuntzan eta ikusi genuen Polok Judekek joan zela ikustera pelikula bat, musika eta kabareti buruzkoa eta pelikula horretan ikusten genuen Polokek egiten zuela
ateratzen zituela uso batzuk eta eruditu zitzaigun oso ona. Eta esan genuen guk ere antzeko zerbait egin behar dugu. Nola edo ala ustiatu behar dugu alderdi hori. Gero, saiatzen ari naiz gogoratzen ia nola gertatu zen. Erabaketa genuen dantzaldi bat egitea eta pentsatu genuen egin dezagun mozorro dantza bat. Horrela misteriotsuago izango da. Beraz, horrela hasi ginen idazten, dantza bat zegoen, dantzaldi klasiko bat, eta Judez agertzen zen dantzaldian, eta alegintzen zen bere usoekin, bere zenbaki hori egiten, bere aktuazioa. Nik denda baten Parisen, album bat aurkitu nuen 19 Grandilerren karikaturista batena, jendea aurkezten zuena animalien buruekin. La komedia humana edo giza komedia aurkezten zuen animalien buruekin, beraz etzean lantzen hasi nintzen gaia, elkarri begiratu genion eta zera esan genuen, baina begira hortze daukagu. Judes agertzen da txori baten antzera, mozorro dantza baten erdian, eta bere aktuazioa egiten du txori batzuekin. Hain da izugarria ze jendeak irensten badu, oso ondo Judes salbatuta egongo da. Gero edozer egin ahal izango diogu berpistea, beste edozer, eta horrela sortu zen dantzaldiarena. Hori dena esan da, Frantxui izan zen. Nik sekuentzia bat, pelikula baten da nork egiten zuen, berak egin zuen, bera da realizadorea, ni ez. Hasieran gainera, esaten ari zen elkarrekin egin genuela. Baliteke ideien gainean hitz egitean, baina ikusten badugu hasiera, hasten denean pertsonaren oinetatik musika entzuten da urrundik eta kanpoan gaude Gaztelu kanpoaldean, kamara gora doa, igotzen da eta une hartantzen irudia hartzen du uso hildako batena, edo badirudi hilda dagoela, izugarria da, baina hori dena Frantxurena da ideia ez neurea. Bakarrik Frantxire hobeto ezagutzearren gustatuko litzaidake Kimek hain zuzen ere hitz egitea auzi bati buruz, liburuko artikulu batean Carlos Dosillarena berak aipatzen du, guk Kaiman aldizkarian, gure hurrengo aldizkarian Frantxiren gaineko artikulu bat planteatuko dugu, esaten duena Frantxik gaur eguneko hainbat zinemagileren duen eragina ikusita duela gutxi egindako pelikula batzuk, zenolako eragina izan zezakeen zinemagile edo obra batzuetan, ematen du inoiz ere ez dela eragin hori amaitzen, eta aspaldi honetan nabarmena dela. Galdetu nahi nizuke, zuri Kim ia ze iruditzen zaizun, zuk ze uste duzun horren gainean, zer deritzuzun eragin horri? Carlos atzean daukazu, Carlosen artikuloa irakurri dut. Carlosen artikuloa, Eulalia Iglesiasek aldizkaren argitaratuko duena hildo beretik doa, baina zure hausnarketa interesatuko litzateke liburuak koordinatu duzun aldetik, eta ziklo horren ardura handia eta aukera izan duzu Frantxiren obra lantzeko. Nire interesgarriena iruditzen zait, eragin zuzenekoa dagoela eta beste bat zeharrekoa edo ikusten zailagoa, ikus ditzakegu eragin zuzena tratamenduetan, narratzeko moduetan. Carlosek esaterako txarto goratzen espadu, perdidos zailaren gainean erabiltzen du denboraren erabileraz. Hor badira aipamen gai aldetikoa formalak, zine mota batena, Frantxik, hasieran esan dut,
hor egoten dena ohiko modernitate eta postmodernitatearen korronte batzuen artean, horregatik iruditu zitzaidan zuzendari interesgarria, bai ikertzeko eta bai ikusteko, egia da gero ezustekoak izaten dituzuela. Aurten, Canneseko zinemaldian esaterako ekitaldi importante bat zen, zuzendari bat berreskuratzea, nire kutxunena da 3. pelikularaino, Leos Carax, eta harrigarria iruditu zitzaidan, bapatean, naiz eta ikusi ahal izan eragin txikia zeudela edo ondorioak bere bi lehen pelikula luzeetan, Holy Motors, itzultzen denean pelikula luzetetara, ez dakit Jacksek ikusita duen, bapatean, hor, Godardek erabiltzen zuena, badago gogo eta metalinguistiko bat, omenaldi batzu, niri harrigarriak eruditu zitzaizkidanak. Ez da bakarrik nola erabiltzen duen Editeskop limusin hartan gidatzen zuena Cronenberg kosmopilearekin, bapatean badira bestelako eragina, maskara, gau gorrietakoak, eta kontatzen du baten batek ikusi espadu, ez dute esango, aipu zehatza eta agerikoa dago aurpegirik gabeko begiei, beraz, Nobelbagen enfant terriblea diren semetzat hartu daitezkena jotzen du zuzendarretara, aitatzat jo dezakeguna Nobelbagena, Frantziako zinemateka ezinbestekoa da gero sortzeko Nobelbag, beraiek askotan aitortu izan duten moduan, Godard, Truffaut, Romer, Chabrol, denek ikasi zuten kritikari moduan, hango pelikulak, Langroak gordetzen zituena. Beraz, Frangiren eragina ematen du dela pertsonaje bat Frantziako zinematografian eta beste zinematografia batzuten erdi-erdian dagoena. Eta horregatik egin genuen ziklo hau, berreskuratu behar genuelako, jende askorentzat 1973 urtean edo 1974 urtean, gau gorriekin anakroniko gertatu behar zen, 73 urtean Judes, 74 Belzeber, telebista zaila serialetik, baina 75 Luis de Funesen lehenengo pelikula da. Hor fantomas moduan agertzen denean, beraz Judesura, harrigarria zen garai hartako 60 urtearen inguruan, Frantzian hain zuzenen noiz Nobelbag inoiz ere aldarrikatu ez zuena Frangiren irudia ez esaterako Koktorekin, edo Bressonekin, edo Melvillekin egin zuen moduan, baina bapatean pelikula agertzen zen Nobelbag indarra galtzen ari zenean, mugimendu moduan, baina Frangiren irudia hor zegoen aurrez aurre. Etorri zen niretzat alderdirik importantenetako bat, eta kostatu ditzagun retrospektiban eta atzera begirako horretan, haren zinema jende askok badaki zer den aurpegirik gabeko begiak, DVD-en oso edizio honean argitaratu izan da, Versusek, baina ez da oso ezaguna, eta dokumentalak ere jendeak basapiztien odola, Eulaliak, Karmainekoa ez duterakore, baina Eulaliaren liburuan hitz egiten du basapiztien odola, baina aipatzen ditu erreferentziak. Pelikula hori dokumental moduko bat da, apurka beste dokumental batzuetan ikusten dena beranduagoko, 10 urte beranduago, baina gero ostera ere aurkituko dugu beste zuzendari Portugalgo zuzendari batzuengan, beraz da irudi bat aurrez aurre dagoena, eta komeni zen berriro argitara ematea. Baina berriro esango dut, Carlosek hobeto azaltzen du bere artikuluan. Pregunta más. Beste galderaren bat. Bada eragin bat Espainiako zineman, erraz samarra, eta da Jesus Franco, eta ematen du horrez, eta barrea edo irribarrea eragingo digu, ez oso maila, goragoko maila batean, dena eztabaidagarria da, baina hor dago.
Frantziako serialetan, eta hemen bai dago harreman zuzenekoa, Nobel Bagekin, Chabrol eta Bardenek, 4 episodioko Fantomasen gaineko pelikula zuzendu zuten, zuzendari batzuek estetika hori bereganatu nahi izan zuten serialekoa. Gero jarraitzen duena Frangirekin emaitzak ez dira hain onak. Horrelako mimetismo bat gertatzen dena ez du funtzionatzen, askoz ere hobeto Leoskaratzek nola hartzen duen Frangiren unibertsoa bere pelikuletara eta ez pelikula erreferentzialagoak edo saio deskaratua dagoenean Frangiren irudi estetiko edo narratibo batzuk erabiliena izaten dituztenean. Batez ez serialaren aldetik, ni begiak aurpegirik gabekoak uste dut ez bakarrik zine fantastikoan, orokorrean, zine fantastiko orokor guztian. Si no hay ninguna... Beste galderarik ez badago. Bakarrik esan nahi nuke, baietz egia da, ez dagoela... Frangiren eragin anekdotikoa, baina askotan pelikula bat ikusten nahi zara eta begira, horren atzean Frangi dago. Baina ezin dugu esan zinemagile batek edo bestek eragin zuzena jaso dena Frangirena. Ez dakit ikusi zenuten, orain zuzenaren izenik ez dut gogoratzen. Ben Barka pelikularen gainekoa, Ben Barka kasuaren gainekoa, hor zerbitzu sekreto frantsesa saiatu ziren Ben Barka harrapatzen pertsonaia baten bitartez Frangiri eskaini ziona dokumental bat errodatzea, Margaritura zen gidoiarekin dena faltsua zen, eta trampa hori erabilita polizia frantziarrak Ben Barka atxilotu zuen. Pelikula ez du goratzen zuzendaria, horren kasu hori gogoraratzen duena, aktorea, Franju, antzesten duena Jean-Pierre Lot da. Hain zuzen ere, irudi prototipiko bat, Nobel Bagekoa, Truffauten Inozentzia, Godard, beste pelikula askotan ateratzen da, eta jakingarria da ikustea. Hor nola ere Bertolucciren azken tangoa, ez dakit ere, Frangi agertzea, Jean-Pierre Lot agertzea iruditu zitzaidan justizia poetiko moduko bat. Zuk pelikula bat zuzendu zenuen, euki alzenuen nola esan Frangiren pisuren edo eraginen bat edo nahiago izan zenuen zerbait guztiz ezberdin egitea. Erabaki nuen egitea nik egin nahi nuena, ez nintzen larregi eskatu eta ez dutu niregan eragina eleberri popularra Frantziakoa, Parisko misterioak eta bar, eta Franju ere txoratuta zegoen haiekin. Nik uste du komunio moduko batean, lotura moduko batean geundela, eragina baino, ez zen elkarren eragina baino, elkarrekiko lotura baino, Ben Barkarena aipatu duena, hori oso kontu importantea zen eta oso tragikoa Frantxuiren bizitzan, gai hori Ben Barka, Marokoko independentista bat zen, zerbitzu sekreto frantsesek atxilotu zutena eta desagertu egin zen, ez zuten inoiz aurkitu zerbitzu frantsesek, zerbitzu sekretuek, jendea kontratatu zuten, bera Ben Barka erakartzeko, historia oso bat zegoen, harreman artistikoak, eta bar, harreman horiek ez zeuden oso argi, kasua zein zen, gauza zein da, erakartzeko proposatu zutela, Franjuri proposatu zieten, Marokoko emakumeen gaineko pelikula bat egitea, Franjirekin itxordua zeukaten jarrita, San Germain de Preseko jatetxe baten eta Frange barruan zegoen eta gizon hura atxilotu zuten espaloian Franju barruan zain zegoela. Ben Barka hil egin zen, inoiz ez zuten aurkitu,
ustez lurperatuta dago, etxeren baten, Parisko aldirietan, baina behar bada zementoan lurperatuta. Hila horretik hilabete batzuk arinago, esan zidan George Benbarka, uste dute hilda dagoela eta jende asko pentsatzen du nik entregatu nuela. Eta hori oso gauza tragikoa zen, pentsatzea berak entregatu zuela. Beraz, amaitu txat emango dugu prentza aurrekoa. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko.